Ziurrenik lanetik etorri berria zen eta ordurarte ezen gutaz gogoratu. Pentsatu nuen iritsia zela une erabakigarria. Ezekitokian lehortzeko zabalduko gintuen laster. Eta mutilark etxeko lanetan oso jaioa ere ez irudienez, beldur nintzen esote zen hasiko arropa edonola zabaltzen. Baina ezen horrelakorik gertatu, alderantziz. Mutilak arreta handiak jarri zuen lehenik arropa handiak zabaltzeko, gero txikiagoak, ondoren galtzerdi guztiak ilaran, kotoizko galtzerdi zurietatik hasita. Orduan ez ziren barrezari, une hartantxaziak ziren nagiak ateratzen, loaldi luze batetik esnatzen ari balira bezala. Orduan ikusi nuen uzkurtuta, zimurtuta, ia ezin nuen ezagutu nire dama maitea. Dama, dama, deitu nion, alferrik alere. Okerrena pentsatu nuen. Elkarrekin zintzilikatu gintuzten, bata bestearen ondoan, bakoitza pintza batez, eta ni haren isiltasunagatik larre baningoen ere, zoriontzu nintzen beraren ondoan egote hutsarekin. Erne nengoen ordea, bere onera etorriko zen unearen zain. Ea nola reakzionatzen zuen, ea ezagutzen ninduen.